Ai, puzle polita! Badakizu, eskolan zenbakiak ikasten ari gara, eta horrela ikastea arrunt divertigarria da. Pentsatzen alduzu. Gainera, abesti pila daude zenbakiekin, eta batuketekin, eta biderketekin. Begira ze abesti polita dakidan. Bat eta bi, hiru ta lau, amak uretan hartu nau. Bita bi lauta, beste bi sei, amak etxetik egin dit dei. Sei ta lau amar, tamar hogei, nor kontu egin lore hauei. Hogei bosteko, ehun zuzen, gure bildotxak denak izen. Katutxo bat, txuri gorria, kaletikan etorria. Goxoro goxo, makur makurra, etxe barruan lapurra. Txoria kanta, katuak zai, zeren ametxez dago ernai. Goizean goizik, kaio lautxik, egunak ez du kanturik. Katua kanpoan pozik, etxea isilik, silik. Txoritxoak, bai goxoak, nik katuak bezala seginen nuke. Hau gozea. Zu beti goseak amorratzen zaude. Eskerrak amaiketako goxoa ekarri dudala. Baina jan aurretik, ea asmakizun hau igertzeko gai zaren. Hiru hanken gainean, bi hanka. Alboan hanka. Etorri lau hanka. Kendu hanka. Jaiki bi hanka, jaurti hiru hanka, jo lau hanka, eta hartu hanka. Zer dela pentsi? Ai, ama! Sekulaz nuen horrelako asmakizun luze eta xelebrerik aditu. Tira, utzi pentsatzen. Matxin, 10.000 pista eman ere ez nuke asmatuko, tira. Erradazu zer den, jakin min ikaragarria dut eta. Ondo da. Asmakizunak zer esan nahi du, Gizon bat, 3 hanketako aulki batean eserita dago. Eta bere ondoan, bildotx baten izterra dauka. Orduan txakurra agertzen da, eta bildotxa lapurtzen dio. Eta gizona haserre, aulkitik jaiki, aulkia jaurti, eta txakurra jotzen du. Eta hanka berreskuratzen du. Ikusten, ez nuka sekula asmatuko. Eta orain, azkenean, amaiketakoa! Baina, Katxali, azala eta guzti. Katxali, honegin. Katxali, orain tripa beteta daukagunez, zergatik ez dugu abesti bat abesten. Hiru txitoen kanta badakizu? Hiru txito, bai goxoak, txitoak, txitoak, txitoak. Baina, Katxalin. Ezagutzen duzu edo ez? Zer? Lehenagokoa berriro ere, ea hiru txitoen kanta badakizun. Ah, bai. Ba, bestuko dugu? Ondo, ba. Hiru txito izan eta lau galdu, txitoaren ama zer jandu. Txitoaren ama oiloa, axeria kendu dio lepoa. Purra egin nion atetik,
kukurruku egin zidan eltzetik toki honetik. Laran, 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 laran. Matxin, hainbertze kantatu ondotik, zer iruditzen ipuin bat kontatzen badizut? Bai, noski, bai. Erraten dute, bortzirietan, elkarren ondoan dauden arantza eta igantzi herrietako eskilek onela egiten zutela. Ton-ton, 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 eta bertzeak tintirin, tintirin, tintirin. Nonbait, horrek eran nahi zuen arantzakoak zorria London, zorria London, zorria London erraten zuela. Eta bertzeak atera, atera, atera erantzuten ziola. Nik antzeko ipuin badakit, begira. Esaten denez, Baztango 3 herrietako eskilek, beraien artean hitz egiten zuten, Almandozkoak zer esaten zuen. Txaka-txak, txak, txaka-txak, txak, txaka-txak, txak, txaka-txak, txak. Berruetakoak, pom, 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 eta anizkoak, txiki-txik-txak, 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 txiki-txik-txak. Baina, benetan, esan nahi zutena zera zen. Almandozkoak, bakalau saltxan, bakalau saltxan, bakalau saltxan. Berruetakoak, balukek, jainlukek, balukek, jainlukek, balukek, jainlukek. Eta anizkoak, baduk etekarrak, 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 baduk etekarrak.